Beno gaztiak, kontatu beharko dizuet nola parte hartu nuen inoiz munduan izan den lip-dub arraroenetako batean. Txalo bero bat hementxe daukazue ideia aukizuena. Arek lotu zituen gero koreografo bat eta munduan diren baliabide teknikorik modernoenak. Eta hori gutxi balitz, gainera berak hartu zuen zuzendari tekniko-artistikoaren papera, dantzari, teknikarien eta aktoreen larruan jarri izaten gabe. Sekulako lan egin zuen mutila, baina nik uste dut agintzea gustatu gintzitzaiola. Bueno, eskerrak Tomasek dirua jarri zuen, eta horrela kontratatu ahal izan genituen munduko kamararik hoberenak. Eta ez bakarrik hori, dantzari talde profesionala ekarri genuen, ez daki Brasildik edo nondik. Eta gainera, noski, lip-dub bazenez, sekulako horreta jarri genuen soinu banda oso txukuna egiteko. Musikari hauek ere profesionalekin. Eta hala eta guztiz ere, dirua sobratu zitzaigun, hola, efektu berezi txukun batzuntako. Baina ezin zuen dena ongi atera, gidoia kosta itezan. Batzuk presa zeukaten. Beste batzuk, dakitena egiten jarraitu zuten, agintzen. Patxik hanka sartu zuen, naiz eta gero, Rakele laguntzaz konpondu. Eta noski, gauzak okertzen eta korapilatzen joan ziren, naiz eta batzuk jolasteko denbora ere hartu zuten. Orokorrean, gehienek ez zuten gauza hondirik egin, hori bai, ondo pasa zuten. Esan daiteke, hori bai, ez usteko galantak hartu genituela, beida Estebanek nola dantzatzen duen. Hoi da hoi, gerri astintzea. Azkenean, desastre xamarri izan arren, esan behar da, ondo pasa genula, eta ia inorretzala aspertu. Ia inor.